Urrian hasi zen dena. Udazken partean, Iratxon denbora pasa gogokoena tximinia aurrean pipa erretzea denean, gure lurrazpiko etxen zapaietan erortzen diren ostoen hots lasaigarria entzunez, gure betiko lagun arteko gaupastez gain noski. Baina egun batez, udazkeneko ohiko lasaitasuna asaldatua izan zen. Gasteiz aldetik oihuak zekarzkigun haizeak, pertsona helduen oihu grabeak naiz aurren zoliak, haserrea, mezprezua edota umorea adierazten zutenak, baina guztiak salaketa oihuak. Kuriositateak jota, mezulariak bidali genituen Gasteizen gertatzen zena jakiteko asmoz, eta iluntasunaren indarrek zenbait nahigabe sortu baitzizkiguten ere, gertatzen zenaren inguruko informazioa nahikoa lortu genuen. Gaztetxea, non garai urrunetan gu gizakiongandik aldenduarazi gintuzten arrazoiak eta jokabideak, tristura, botere nahia, autoritarismoa bezalakoak eraldatzeko lan egiten den lekua, ilunpeko indarrek mehatxatua zegoen aspaldi. Zenbat eta gehiago ezagutu, are eta harrituago geratzen ginen. Gaztetxeko kideek gizarteia osoaren babesa jasoa zuten modu ezberdinen eta irudimentsuetan. Faba, alderdiak, herri mugimendua gaztetxean, kalea, baina hiriko alkaideak iluntasunetako jaunaren menpean bihotza zein garuna belztuta, bere horretan jarraitzen zuen. Bidegabekeria hauen aurrean, elkartasun sentimendu bat geratzen zijoan Iratxon artean. Baina inbeste mendetako urrunketaren poderioz, eta gizakienganako gure mesfidantza zela eta, ez ginen ezer egiteko presta agertzen egonezin antzeko bat somatu arren gure arimen sakonean. Orduan heldu zitzaigun urtarrilaren 14an Gazteek emandako prentsaurrekoaren berri. Bertan gaztetxearen biziraupena jokoan zegoela eta erabaki horra behartzuen kanpaina baten hasiera aurrikusten zuten. Iluntasunaren indarrei gaina hartzeko guztion konpromezua beharrezkoa dela izan zen gehien azpimarratu zutena egun horretan, eta dei hori oihartzun bihurtu zen gure buruetan. Denbora gutxiren burua, ahoz aho, inor deitu gabe, basoetako Iratxoen asanblada bildu egin zen. Eztabaida luzearen ondoren, baina azkenik, aho batez, ilusioz eta nola ez Iratxon ezaugarria baita, pozaren baso eta mendiak utzi eta gaztetxearen deia gure eskuetan hartzea erabaki genuen. Ezer baino lehen gaztetxera bertara jo genuen. Han ibili ginen rokodromoan gora eta bera, liburutegian aldeak kurioseatzen, tabernako tximinia aurrean garagardoa edaten, edo bulegoan internet zer den ikasten. Handaztatu genituen etxe sorginduetan soilik soma daitezkeen usai goxoak eta sentsazio sailkaezinak. 13 urteetan zehar autogestioak eta asamlarismoak horma horietan itsatsitakoak, barre algarak, eztabaida edo izerdia medio. Ordu arte, gutako zenbaitek emandako pausu garrantzitsua zalantzarik bazuen, zalantzak determinazio bihurtu ziren bisitaldi lapurru ezain gozagarri horretan. Hemendik aurrerakoak ezagutzen dituzue gasteiztar gizakiok. Hirian zehar sakabanatuz joan ginen auzo, kale eta parkeetan barrena. Zuengandik harridura, aditasun edota konplizitate begiradak jaso. Asok ez zenuten ulertzen orduan zer ari zen gertatzen. Urduritasun puntu bat ere nabaritzen zitzaizuen umeen gauzak kontsideratzen gintu zuen Iratxok nonahi ikusita. Izan ere, hain zaudete eguneroko biziraupenean murgilduta, hain duzue galduta irudimena, gauza berriak ezagutzeko irrika, baina orain badakizue, Iratxok eta gurekin batera naturako izadiak bat egin dugu etxe sorginduarekin, Gasteizko gaztetxearekin. Bere mezua gurea egin dugu, guztiok dugu zeresana eta zeregina. Eta guk, gizakiaren kontrako borroka erabakigarri honetan, naturarekin jolasean mendeetan ikasitakoa aportatuko dugu. Irudimena, aleitasuna, burugogorkeria, bidegabekerien aurkako borrokarako grina, aurkariaz barre egitekoa eta magia pizkatxo bat, eman zuk zurea. Gaztetxea Iratxon etxea, gaztetxea sorgindutako etxe, basoetako Iratxoen asanblada.